Deustuko Unibertsitateak gradu eta gradu bikoitz ugari ditu eskaintza akademikoaren barruan. Guztira, 50 titulazio inguru dira eta kopurua ikasturte guztietan aldatzen da, beti ari baikara berritzen eta hobetzen. Ikasteko hainbeste aukera dagoenez, graduak eta gradu bikoitzak jakintza arloetan bildu ditugu, zer ikasi nahi duzuen errazago aukeratzen laguntzeko. Erabakia hartzeko prozesuan lehengo orientazio gisa balioko dizue. Kasu batzuetan, gradu bera arlo batean baino gehiagotan aurkituko duzue. Ea ikus ditzagun. Zuzenbide arloak gradu eta gradu bikoitz interesgarriak ditu erantzunkizun eta justizia zean handia dutenentzat. Zuzenbideko gradu soilaz gain, zuzenbidea beste ikasketa batzuekin uztaratuta aurkituko duzu. Ekonomiarekin, nazioarteko harremanekin, lan harremanekin, komunikazioarekin eta informazioaren eta komunikazioaren teknologiekin. Azkena oso profil beharrezkoa aro digitaleko lege arloko erronkei erantzuteko. Enpresarloan oso titulazio erakargarriak aurkituko dituzue. Mundua kudeaketa, ekintzailetza eta ekonomia harremanen bidez ulertu nahi baduzue. Arlo honetan, enpresen administrazio eta zuzendaritzako gradu guztiak dituzue. Erakundeetan erantzukizunak hartzeko asmoa dutenentzat aproposak. Gainera, ingeniaritza, filosofia, zuzenbidea, turismoa edo hizkuntzak. Oso ondo datorkizun graduak aurkituko dituzu arlo honetan. Harrigarri egingo zaizue, baina ingeniaritza arloan ezin hobea da pertsona ameslari eta sortzaileentzat, teknologia gizarteko arazoak konpontzeko eta gizarteari aurre egiten laguntzeko baliatu nahi dutenentzat. Deustuko arlo honek hainbat gradu eskaintzen ditu, besteak beste teknologia digitalekoan eta industriakoa. Deustuko arlo honek hainbat gradu eskaintzen ditu, besteak beste teknologia digitalekoa eta industriakoa. Horrez gain, hainbat gradu bikoitz ere eskaintzen dira, bai ingeniaritza mota bi lotuta, bai ingeniaritza eta beste arlo bat lotuta, adibidez, osasuna edo enpresa. Gainera, ikusiko duzue industria digitalak eta robotikak aipamen duala dutela. Zer esan nahi du horrek, maila batzuetan gelan eta enpresan batera ikasiko duzuela, benetako proiektuan murgilduta. Trukean aditu bihurtu nahi baduzu sektoreko profesionalen eskutik arlo interesgarria duzu hau. Ikasketa planak esparru digitalera bideratuta daude. Arlo digitaleko komunikazioa lideratu dezazu. Interesatzen zaizkizu egungo politika, ekonomia eta gizarte gaiak? Nazioartean zer gertatzen den adi egoten zara? Espiritu kritikoa garatu nahi duzu? Arlo honetako gradu eta gradu bikoitzak guztiz erakargarriak dira galdera horiei baiezko erantzuna ematen dietenentzat, eta gai horien implikazio etiko eta filosofikoez kezkatzen direnentzat. Edozein ikasketa eta lanbidetan bokazio izatea garrantzi handikoa da, baina gizarte arlokoetan are garrantzitsuagoa da. Zuri hoberen egokitzen zaizun gradua edo gradu bikoitza arlo honetan egon daiteke, baldin eta pertsona eta taldeen gizarte ongizatean modu profesionalean lagundu nahi duten horietakoa baldin bazara. Gizarteko bidegabekerien kontra borrokatzeko eta gizarte berdinzaleagoa eraikitzeko gradu eta gradu bikoitzak dira hauek. Osasun arloa aipatzen badizuet, lehenengo medikuntza eta erizaintza etorriko zaizkizue burura. Eta ondo dago, baina arlo honetan beste gradu batzuk ere badira. Hala nola, fisioterapia, fisiogei jarduera fisikoen eta kirolen zientziak, psikologia edo ingeniaritza biomedikoa. Titulazio horiek guztiak oso interesgarriak dira osasuna eta ongizatea hobetzen lagundu nahi dutenentzat. Deustuko Unibertsitateak arlo honetan eskaintzen dituen ikasketak oso egokiak dira, ikasprozesuetan gidari eta bidelagun izan nahi dutenentzat. Gradu eta gradu bikoitza hauek eginda, bizi ohitura osasungarriak sustatzen eta gizarte hobea eraikitzen lagunduko duzu, hezkuntzaren eta kirolaren bitartez. Arlo honetan aurkituko duzu etorkizuneko lanbidea, gauzak azaltzeko erraztasuna baduzu, beste hizkuntza batzuk jakin nahi badituzu eta hainbat kultura sakon ezagutu nahi badituzu. Globalizazio ondorengo munduan, gero eta elkarrekin lotuagoan, aukera ona izan daiteke hori.
Deustuk teologiako batxilergoa eskaintzen du, hausnarketarako eta elizan eta gizartean fedea transmititzeko bokazioa dutenentzako ikasketa erakargarriak. Ikasketa hauek behar den gaikuntza ematen dute ikastetxeetan eta pastoraltzan erlijioa irakasteko eta kristau elkartearen zerbitzuan aritzeko. Tira, orain badakizu zeintzuk diren Deustuko Unibertsitateko jakintza arloak. Aukeratu gehien interesatzen zaizuna eta ikusi zein gradu dauden arlo horretan. Seguru nago, zure interes, trebetasun eta asmoekin bat datorren titulazio bat edo bi behintzat aurkituko dituzula. Hemen duzu informazio gehiago, ikasleberriak.deusto.eus.